tokatu zitzaidan programa izan zen menores en situación de calle. Ni altzatzen nintzen goizeko 6etan edo, dutxa hotza hartzen nuen, ze garai hartan 2009an zen ura superhotza eta kendu burutik beti egiten duela bero, Kolonbian, goizeko 6etan kriston hotza egiten dut. Da, bueno, gozaltzen gendun, da autobusa, Don Boskoko autobusa jisten ginduen hiriburura. Da bertan egoten ginen egun osoan. Zan komun interna. Kale Gorrian bizi diren umeak, bortxak eta jasaten dituztenak, tratu txarrak, drogetan bebai dabiltzaten umeak eta bar. Eta umeak mutilak baino ez ziren, 6 urtetik 18 urtetara, da egiten gendun lan egunero bertan, denetarik eremu guztietan. Arlo akademikoa, aisialdia, astialdia, likadura eta bar. Nirea oso antzekoa izan zen, ze nire bai internato batean bizi nintzen, eta gu hiriburura jaisten ginen, eta bertatik joaten ginen beste komunetara. Eta orduan egun bakoitzan komuna batera joaten ginen. Pedagogo bat, psikologo bat, eta nor gehiago etortzen zen gizarte langile bat. Hango umeak etortzen ziren, ezin ziren ez joan eskoletara, orduan gurekin egoten ziren, eta bertan tailerrak egiten genituen, haiekin hitz egin edo, eta egun osoa ematen genuenan. 6etan esnatzen ginen, eta 10 aldera nik uste dut edo pizka bat beranduago baino gutxi, bagaunden oean. Zeia bizitza nik uste dut arratsaleko 6etan edo eten egiten zela.